Izan ere, Merkatu Libreak bere horretan segitzen baldin badu, lehen sektorea eta 0 kilometroko elikagai osasuntsuak aberatsentzako izango dira, eta gainontzeko guztiok gorotza jango dugu. Beraz, lehen sektoreak kinkalarrian, eta ikusteke, erakunde publikoek eta oro har kontsumitzaileok gizarteak, benetan balioan jartzen dugun, geure lehen sektorea, Euskal Herria berde hori, eta gainera ezkerrekoa eta subiran ez da delna. Beraz, argi, babes ditzagun geure baserretarrak eta geure eguneroko ogia. Gauzak honela, aktualitateak gauza gehiago ekarri dizkiguen bada, Ane Gabarein azenolako ospakizuna. Gabon, eskerrik asko! Zeren 2 eta 1, tira, 3 kiliki, dozena bat baina gehiago aitortza izateko baina azkenan 3 kilikirekin, Euskal Zinemagintzak 20.000 erle espezierekin, bere aldarrikapena, eta ez bakarrik trans komunitatearen alde baizik eta Palestinako genozidoaren aurkako aldarrikapena ere eraman dute bertara Euskal Emakume Zinemagilek. Baina Galizia aldetik ere Jaione Kanbordaren Okornok jaso du bere aitortza. Ez dezagun aztertu, baztertu, zinema berri galegoa ere, ate joka eta berrikuntzarekin datorrela, emakumeen abortu eskubidearen alde oraingo honetan. A todos esos cinemas que quisieron poner Okorno en galego. Eta bestelako aitortza eta gizonezkoen zineman sari gehien jaso zituena badakizue, handeetako istripu ezagun hartan elkar jantzuten bidaiari eta gizon kirolari horien dira albistera izan dugu, baina geure zoritxarrerako Tolosako inauterietan ere ikusi dugu nola inauterietan edo zertarako gai diren tolosarrak kezkatuta geratu gara, baina izue, zer egingo diogu, inauteriak dira eta gaur astelenita, ene bada. Osorik ekoitzetako zinemagintza tira, Galiziarrek eman dute urratxe garrantzitsua eta akaso ez da gure aktualitatearen egunerokoaren parte, baina gehiago behiratu beharko genuke, ez da, Galiza aldera? Bai, bueno, eta eta Katalunian berdin ez da, baina egia da euskeraz filmak ekoitzi direla eta toki, espero gabeko tokietara iritsi direla, ez? Loreak eta handia esate baterako esena ez dago atzean gaudela, baizik eta momentu baten hartu dan autu posible bat izan dela, baina beste euskeraz hutsean egiteko autoak ere bere frutuak eman ditzake, zergatik ez. Egia dana da, pantaiak euskerazek urte hasieran ohartarazi zuela, aurten pantaietara iritsiko diren, zinemetara iritsiko diren euskal ekoizpeneko filmetatik bat ere ez dela euskeraz izango kenduta, iaz zine jaialdietan aurkeztu ziren Bizkar Soro, hori ja zinemaretoetan egon da, eta otsailaren 23an estrenatuko den Negur Bilak. Gauzak honela, asteburu honetan gainera sare sozialetan geure ikuslei, jarraitzaile sutsuei esaten genien, ez kexa hainbeste TVz eta sakatu kolpez kolpe, ironia puntu batekin alegia, zenbat pantalla ditugun, zenbat plataforma, zenbat espazio ustiatzeke, euskalduntzeke, tira, zegu ez, alfombra gorri desentekoa daukago horrendik ere aurretik, helduko diogu horri beste batean ere. Bukatzeko, Maider, denbora gainera etorri zego, baina ez zaitut agurtuko, asteburutan emakume zientzialaren egun ere izan da. Egia da akaso urtean solte datozen egun horiek izan dezakete edukia edo ez? Martxoaren 8ak badu. Emakume zientzialarienak aurten eman du halako urrats bat. Goazen ikustera asteburu honetan ospatutakoaren sareetako aurrerapen bat. Sistema oinarritik aldatu dira.
Maider, emakumea zientzialari izateko, akaso horretarako gai bagarela, hori ere jakin beharko genuke, ez da? Oraindik ere zenbat eta zenbat esparru, zenbat rol, zenbat ardura betetzeko gai ez garela sentituz eta biziz baita ere. Akaso denboran atzera eginda, baten batek edo beste referentziaren bat izan bazenu, bestelako ikerketa lerro bati helduko zenion? Hau galdera trampa da, Maider, noski baietz. Argi esateko baitu, El Paisek asteburu honetan atea du iritzi artikulu bat, eta esaten du historialariak, filologoak, itzultzaileak, soziologoan ari geran emakumeok normalean zientziaren festatik kanpo geratzen gera, ez? Eta izu, gogoa ematen dut esateko nire zientzilaria naizela, naiz eta soziologoa edo antropologoa izan, gizarte zientzia dira, baina badira zientziak. Hori kendu eta momentu baten aititegia da, bera ingenieria dela, nire osaba ere ingenieria da, eta momenturen batean erdi xaxatu ninduten ingenieri izateko, gaur zu galdera hau idatzi idazunean atzera begira enuke pentsatuko inolaz ingenieri izan alko nintzatekenik, baina bai baldintzak sortu behar dira, neskatoak eta emakumeak zientzia formal horietan edo nahi baldin bada nahi dutena izan alizateko, ni ez, baina zergatik ez gure ingurukoak izan daitezela kimikariak, fizikariak, ingenieriak nahi duten guztia. Alaxe, ni neuk ere filosofia lizentziatura hartu nuenean letretatik bideratu ninduten eta nork esango zidan zientziaren filosofia, matematikaren filosofia dota adimen artifiziala bezalako asignaturak. Akaso lehenago jakin ezkero, izango ginen polibalienteago eta izan zaitezke antropologo, baina fisikari eraberean eta ez tira, hor ere, bidea jorratzeke. Maider, bide horretan berriz ere topo egingo dugu zurekin zalantzari gabe. Eskerrik asko, datorren astera arte. Gabon pasa. Seguru baietz, gabon pasa zuei, agur agur. Guztion alana, hobetu zoraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Apur, funtsi, arkua, hau da, gure patua, ikus, senti, gure naia. Mozu ditzagun ertzak, emandako ezetzak, ireki aldeak. Aukera baten entzat, mugari gabe. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Are you out of your goddamn mind? No. You want to condemn victims of just You seem deranged. 25,000 human beings were killed. Over 12,000 children were just massacred. And you want to condemn the Palestinians? Damn you and shame on you both. You are. Can we ask a question? I want to answer this question. Genocidal state that has existed in a very long time. I gather you don't like us. Okay. You don't Shame like on us. you. The world looked away when Jews were being massacred by the Nazis, and now the world is looking away when Palestinians are being rounded up into ghettos and murdered by Israel. And this is your response. Tolkien TV da hau, badakizue, web telebista ugari ere dela, Britainiar erresuma batuko telebista kate hau agerikoa da, bere jarrera, Israelgo estatuaren oso aldekoa, egunotan sare sozialetan ikusi dugu, eurak gonbidatutako solaskide bat ere kanporatu egin dutela, akaso iritzi kritikoa zuelako gertatzen ari den sarraski edo genozidio honekin, tira, azkena, Miko Pelez idazle ezaguna izan da, judutarra eta sionisten genozidio honen aurkakoa erabat. Ikusten duzu, saltxarik ez da falta, ez da eta gutxiagorako, azken orduotan hildakoak ere ugari izan direlako, Rafa hiriaren bueltan eta itxura guztien arabera, estatu sionistak oraindik ere segitzen du bere asmoetan eta irla artifizial bat ere ereki asmotan Gaza inguru horietan. Sarraskia 25.000 laguneko baldin bada gaur egun, 100.000ra errez asko heldu gaitezke, Rafa hiria erabat desagerraraztekotan dabiltzata. Yehuda López prepara su equipo militar para volver a Gaza después de un permiso. Es judío de origen latino, de 20 años. Fue movilizado el mismo día del ataque de Hamas.
Gauzak honela ikusten duzu, sare sozialetan oraindik ere gehiago. Gatozen gerturago, Espainiar telebista kate publikoan egindako erreportajea dau, zenbait zuriretzai ondo iruditu, soldadu israeldarrek esan duten hori publiko egitea, baina tira, deigarria da batetik, zenolako perfila duten, soldadu israeldar hauek, eta zer diskurso duten erabat barneratuta, hau da, Gazan, bertan buru belarri sartu eta aurrean aurkitzen duten edonor akabatu. Nos han disparado, ha caído un misil a nuestro lado, una explosión, el olor a quemado, olor a cuerpos, olor a un infierno, se podría decir. Le preguntamos también por las víctimas civiles, por las decenas de miles de muertos palestinos, mujeres, niños. Ahí no hay inocentes, tenemos que meternos eso en la cabeza. No hay inocentes ahí. La misión principal de la Brigada de Yehuda ha sido ayudar a dividir la franja de Gaza en dos partes. Ya hemos dividido sur y norte y nadie puede acercarse a esa zona. Si se acercan... ¿Qué hacéis? Los matamos. ¿Y cómo va a terminar esto? Le preguntamos. Ojalá con una derrota aplastante. Que no quede nadie ahí. Que nadie quede ahí. Es el discurso del ejército israelí, asumido por los soldados que hoy están combatiendo en Gaza. Kaixo, Isabel Ortua naiz, basozaina naiz, baina hemen Zubirin lan egiten dut, Aezkoa Kintorraleko demarkazioan. Asko eman ditu basoa zaintzen. Gia esan daramat 23 urte, eta sartu nintzenean, izan nintzen 3. emakumea. Orduan arraroa zen, emakume bat sartzea, klasean bakarrik ginen 3 emakume, orduan beti egon naiz gizonen artean, hemen erroko langileak etortzen ziren eta hasi ziren emakumeak sartzen, eta orduan emakumeak etortzen dira, baina ez da ohikoa, Oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Laxe, denbora gainera etorri zaigu, bagenituen beste hainbat kontutxo, baina bihar ekarriko dizkizuegu argi asteartea eta 13 izango delako, eta Tolosako inauterietan asteartita. Tira, eguraldia ez dugu lagun, baina girorik ez zaigu falta herri honetan, otsailak 24an aurtengoan ere badator, 40 minutu rock eta Maika telebista ere bertan izango da, badakizue, ez naiz luzatuko, esandakoa, bihar hemen berriro, eta hobeto ezinezkoa izan arren, gehiago, gabon pasa, eskerrik asko. Tik, tak, tik, tak, irri bat, keinu bat, malko bat, asperen bat, desio bat, amets bat, bizitza bat. Demora arnasa da eta itolarria. Lasaitasuna da eta egonezina. Denbora maitasuna da eta mina ere bada. 40 minutu lokutorioan, zizta da. Tik, tak, oihukatu gura dut. Noiz etorriko zara?